Txikitazaleak, egunon, Siburuan gaude, Muskuldiko herrian, Aetzea deitu auzoan. 2023ko negu hartan, hemen segitzen dute aspaldiko ohitura bat. Hau da, ostatien biltzea lagunen artean kantatzeko. Siburuko kantuak gaur aipagai txikitan. Adiskideak egunun, zederidun, tximerun. Ez du, mementun berik astoik. Hutsa. Eta bere egun bat biltzen zireztela, jantzak eskatzen duen bezala gauzen erraiteko. Pepela, zurekin hasteniz, eta eskatzen zitiet denak parte harturik emankizun honetan, badu bultia bat, errantzen edan, egin beharko genuke txikita bat, zure emankizun bat, Siburu kantuetaz, gu baitugu ohitura biltzea, zakitzun bat aldiz urtean. Lehen urtin behen edo beritan, mena apaidu humaten egiteko eta istoi eta kantoen partekatzeko. Hoi gaiza izigari egin dugu eta gaur pentsamentuka bate behar dugu jondiener. Jondiener, goekin antziener, eta memento gozuk igaiten gintitzen ordin, eta aian de presentatzen teat ordin heben mahan ungu juntan jen adiskidik, kantaiak, badik urte eta urte alkare zagutzen dugu eta kantan aigiela elkarrekin. Aian du bordasare etxagun, Piera etxagunen semia, Michel Arotze Sartantxe, Michel Berzaitz, Herikua, Muskuldikua, Piero Paul Beanaia, ezagutuiten prefosta, René Bedekaratz Eskiulakua, Jean-Michel Bedakzagar, kantai famati eroie Urniarbeko, Juju Erben, Urustoi Mauleko Guai, Jano Berdo, aian debuten parka ez, goekilan, eta Pepe la zientxerbitxaia. Eskerrikan itxordin. Beraz, oaie, utziko zaituztet kantuz hartzerat.
Jean, beraz, zer da zientako eta zuretako, hola juntatzen zirelaik plazera, kantatzeko plazera lagunekilan prefosta, ez bakarka, hola, bena partikatzen den plazer bat da. Bai, apairu moat eta hilanda edo lehenago mesatik landa, meza bazenin lagunek juntatzi eta elgarreki kantatzia, plazerrotzen, plazerrot. Eta hitzako, jentek bazakitzen hitzako. Ordin, zen paperik kantatzeko ez euze, kantatzen zunin, zuk bazanakin zerbait kantatzen zunin, eta besteke bai. Heben, Siberrun heltu bada bortine kantatzen zen, ederki, eta hanitz. Ezpeitzien hartzainek ordin sobea elestako denboaik edo jenteik elestako, kantatzen haizien beak, terrible goa, usu goa, haizien kantatzen. Eta juntatzen zienin jente hoiko, hoi batu da, eta guk lagunen artin, txekidugu, hordia lagunak, eta haur denboan ikasten guntin, kantoa hauko gue aitetamek, eta bena ebai, eskolan eta erizan. Ikasten gunin bibotz eta kantatzen erizan, usin, behatzez. Beharre minia balima zunin, han ikasten zunin. Eta gio guzta eta jinda edo ez, bena lake pasinen, atzamaiten zuntin lagunak eta heki egoiten. Zen eta zumat aldiz, hiru botzez ere kantatzen da, eta iztigarria da. Eta gio hasirie jentik juntatzen behar bezala, eta ordin hiugerren botza gertu da, otan. Eta zumaitari zauerren ebai. Eskulan, bada guai, hiu talde euskaz kantatzen nahi. Zaharrak, erdikuk eta gaztik. Tradizio luzea da, Siberun beraz kantatzea. Bena gaur egun gazek segitzen dute, eta kantuan. Nik uste baiet, Siberun jinduk eta nahi baduk justut pastoal egitea urte guziz. Doi behardik nahi baduk lekia hartu, abantxu hamar urte lehen, era nahi duk izigarritan bizi dela Siberua, eta hoi gazteikin. Hoi pastoaletan taulen gainan egiten dienak, usin gaztiatutuk, zahartzo mai padutuk hartzain, mena bestein ide gaztiatutuk. Hori hoiek ikasten nahi kantatzen algareikin. Pastoal hoiek ekarri die gaiza handia, zen eta hoi haitu kantatzen. Eta ben ikasitien kantoiak agitu badi algareikin numait, hartuko die, pastoaren ikasi kantoi eta kantatuko die. Eta beti jarekiko ziekoi. Eta berden moan, hoiek jaraikitzen badie, haur ere jaraikaziko die, agian, euskabe zaladuk. Uste diat, untsa dela, buz junen giela geu hobek. Eta horrein, uste diat, behar dugula izan, eraiten uzal optimista. Ala izanen gira. Shiver
Liurin gaude, etxaun zenaren egian zurekin, nahian du bere semearekin, kantatu duzie Xuberua, agur Xuberua. Zinez Xuberuko himnoa birakatu dena? Bai, hola ipatuita, eta gea bada etxagunek kanto hoi lamtuzilaik, zinbati berpetxamentia, bena bob, denboak horro egiten du, Eta hola ipatuita. Maiz kantatzen da, usu kantatzen da. Usu. Oaiz, nuiz nahi, erranen dugu. Kanto hoi egiazko ozea da. Etxagunek beti erratetzin, eta ez da hoi ene kantoik hobena. Bena maite zinbardin, Hor, etxaunek deklaratzen dio bere amodioa Xuberuari, ez da? Voilà. Horra ipatzen ziren eta be kartiel herria eta bai Xiberua partikulazki. Eta ikusten zutien bortu hoiko horro inguian eta etxahun belekien zen han. Hoik eta egin zutila kanto hoik lantu zutien umsa be gustiala erranen dugu eta be bizizia zen. Hala, hoizin nahi txentere ezagutasi. Bedemuan oro ezagutu zutien, miseiak eta bai oro. Ordipuntu hetan hala zen eta mena bai denboderak ege osintzien eta hala gisa oro untsa hartzen zutinaik. Bai. Eta zuretako kantua zer da? Kantua da herrien eta kartielen bizitzeko manea. Sioko kantoia janduk eraiten din bezala, ezagutu dugu etxahun. Eta ikasetugu lehen kantoiak, etxahunen kantoiak zien. Gazteren boatik gandainen herria sortze herria, pepele kilan eta lagunekin eta lagunien errezen bat etxahun untsa ezagutu behitu. Bat iste uriti, kasten guntin etxahunen kantoiak. Eta lehen kantoia pentsurut ikasu duguna, agur Xuberua. Eta beraz, Michel, zuhaurek eta lagunekilan, bena, kantatzen duzu de Trevilen eriotza, prezeski etxaunek idatzitakoa, sujeta izan zinen, de Trevil izan zira, eta kantatzen duzulaik uduzait ez zirela habo Michel, bena bai de Trevil. Sartzen zia, istoia untan, eta unkitua zira, emozioz betea. Kargi horren jamaiteko nik uste behar dela sartu istoian. Eta partikulazki azken kantoia, zen eta hitzakenetako berdi senditu eta nik hola senditzen dut. Oan hoe barda eman dut eta hitzak hordielaik behar da sartu kargian. Hola. Mianos te
Siberoko kantu hanitz dira amoriozko kantuak, zinez eserrak. Uduza eta minibat trubaduren kantuak bezala direla, l'amour courtois. Gilen bederatzi gerena, trubadurak aipatu tutu, trubaduren printzia deitzen zia. Hua be kurutsadan, la croisade lehen kurutsadan, izigarriko zaldun handia zian. Eta Antioch eta Damasen deskubritu zia hoi, Amour courtois dela kua eta harrigarriko edukazioni eta zia hanko buruzagie. Geiza hoik ekarri zutia bordeleat, bordeleko gaztelu eta jauregietat. Eta hor, nur bazen negian hartzainak, Pireneetako hartzainak antzutian. Jacques Chaban-Massec batu dik, française de l'année, on parlait de l'ombrière, on entendait le breton, le latin, l'arabe et le basque. Eta norek mintzatzen zien euskara, bon, segure basutia, ben kidiak, jantuak euskal herritik, ben ahan zien hartzainak ikasi diehan, gaztelu hoietan, kantoiak, eta transhumantza eraikilan, hartzaini bilkai zien bezala, honate kare, eta heben hasitutuk eta edertu, eta gero berriz, arrajuiten zielaik heben ikasia bester agertzen zian. Eskerrik hanitz, Jean-Michel, bide batez eskertzen ditut ere gure behatzi kantariak, zinez mementu goxo bat iragan baitugu zuekin, laster bat eginen dugulakoan nago, horrela amaitzen da beraz, egunko saioa, anartean ongi bizi, izan nuntza, adio.